Jo. Zer zemuz? Gaizki, Marta, gaizki. Haze gaua pasaduan Martintxoren negarrekin. Ni losa boitu zeitu pa. Jo, negarrekin zutien, bazetu mearen grapak, tiraka sentitzen dituen. Konsientziak esango ali bezala, ai Martin, ez du gehiago beste umetxo bat izango. Unkigarria. Baina etxe, jaiki umien hora zegoen begiratzea. Konsientziaren erruan gatik, ni erabat esnatzeako umea lo zegoen. Nik ez da bat ere loiken. Minoposia gora eta minoposia begar. Ta? Ondo zaude? Bueno, aurreatako naiz. Ez dakit gauza ezberdinak egiteko goa daukat. Bidei luze bat, ez dakit Himalaiara, nire buru aurkitzeko urbertzen. Tokitan galdu zaizu zure burua, gertua gotzegoen lekuik. Goxeak amorratzen ator. Zemo zeude bihotza, maitia. Bihotza maitia. Mesede bat eskatu behar diazu, ama. Ez, gertatzean da gure gorputzean. Alako aldaketa gertatzen direnean, ez dakit umoreare aldatzen zaiguta. Zuri. Aldaketak? Zertaz ari daita? Hilekoaz uste dut? Zu ez altzaudela goibel, malenkoniatxu. Ez dut hartzen malaletzen. Triste. Ez dut hartzirik horretarako, hilalabiziko partidua dakat. Abai? Janiz, zu badakizue, gainea etortzen zezkizunean zu bizkarra. Dios. Zu bezalako paketen kontra oso erreza izango zuen. Ni zentrala izan nintzen, antiguoko. Antiguaren esan eko duzu, akabatuta zaude aitatxo. Akabauta. Eta basektomizatuta. Gure Janizek ume izateri utzi dio. Eta nik ere bai gizon izateri. Nena izakula Antonikuinen maila iritsiko. Arkumea, 82 urtekin egin zuen, atu. 82 urtekin. A ber, Martin, zuet izango zen, Antonikuin. Zatozona. Zatozona, baino zertan aizea. Ai. Maldak izuz imaginatzen ari nahize. Zer? Antonikuin 82 urterekin da umi egiten. Ai, ez da barraza zure buru mapetan aurkitzea. Zube, erki, Martin Txortxela, zaila jarrita. Marta, begiratu. Ara, Martin, menopausia txole bat izango zelako nengoen, bakizu. Ez hilekorik, ez tripako minik, ez tampoirik, ez antizorgailuri, baina... Ara, Marta, ni, eta beste hau zer. Ez dugu importala. Aizu barkatu, gizona. Venga, begiratu, jabe, ze ikusten duzu. Nonda, Martintxo? Begiratu. Ai, ama... Barengoen oso isil zegoela. Martin, nik azkenean jo golena baztertu ingoete. Zertarako nahi denik, kapuntekin bilarriak ikutu. Beste zerbait pentsatu barra dukat, baina ez dakiz zer egin, zuri zeirutzen. Martin! Bai, oso ondo maitia, bai. Agian, dantzan hasiko nahi, zara? Baina night club batean, bakizu, barra bat helduta eta ipurdi astintzen, hola, bezeroa kulerotan, hola, digo sartu nahian, eta izatea, ba? Zazpi ondo, oso ondo. Martin! Oso ondo, zer? Ez jazula, kaso pitoik eiten! Egia da, beti berdin, jardun da, eta kasuike? Aita, opari bat. Niretzat? Eskarrik asko. Eta zer da? Sendagarri bat. Irekita esango diozu, ondan egin. Vale. El enfermo imaginario, mujer. Hola, sendatuko naiz ni, antzerkiarekin. Antzerkia izu? Hoxe porillan ez, Martin. Beti gustatu izan zen nahi antzerkia. Ziru itzen, antzerkia ingo banu. Ondo irutzen zait, baina oztopo bat ikuste jat. Zizi oztopo? Ensaiotan ez otezun ezautuko Brad Pitt antzeko txoropitoren bat eta... Martin... Nere dadeko gizonekin, ez otezun, Horrez, Martin, zertarako behar du nik Brad Pitt bat, Antonikuin etxean eukita.